Danak, errepikuten bezala, maiatzaren 23an hondakinak atez-ate hiltzen hasi ginenetik Oiartzunez 23 hiltze bertiklatzetik 80,2 bertiklatzera pasatu gara. Badu beraz, pozik egozko motiboa. Izan ere, atez-ate konbizeta zuzanarekin, asko eta ongi bertiklatzea posible dela erakutsi dugu Oiartzunen ere. Euskal Herri mailan usurbilek lehenago erakutsi zuen moduan eta moduan barrena hamarnaka tokitan erakutsi duten bezala. Oiartzuarrek egindako apustua eta lanaren erakusgarri dira datu on horiek. Euren prestutasunatik gabe emaitza hauek lortzea ezinezkoa bai litzateke. Herritarren gehiengoa gauzak txukun eta ongi egiten ditu.